bat idatzi, horrela, idazle batek jasotzen du, holako mezu bat, mesedez, liburu aldatu, tarara. Gero, idazleak zerpentsen dut, rola aldaketa egin genuen, da gero aparkatu genuen, zen beste gauza bat zan egin, eta gure ere bai, zakit zein da, gana. Baina, oso polita izan zen, nire burua askotan, baleno esan detena. Zuze, diferente danean, ez da zen, hoxe eskaera, xerreti, oso modu obini, oso modu, beste bat, beste bukaera bat nahi. Eta helburua zen, gaina, nire beste liburua zartzea, idazle, nahi, eskate idazle irakurle batek hori aldatzea, eta hori jaba, misterio moduko bat sortu. Nik berare nahi monuke, eta arek nik... Eta... ikaslekin pentsatzen dut antzea, baita asmoa daukez egitea, liburu zatiak eta ematea internet bitartez, hori izan deno blogakin, bideoak sartzen, eta ea lortzen da, horrela harrapatzen, implikatzea gehiago, ibili izan nahi zolako saltzatzen. Egin beste aldagai daude, beste batzuk probatu nahi ditut. Hau da, liburu historio zatiak sortu, eta gero ea haien lortzen dugun, hori da, agenda elektroniko bezala. Agenda elektroniko sortu horretik jontzien eta gizionat esperimentu. Asmatu zelen artea. Hau da, ni oso gozkorra nahi, zemendik hori urtea eriko nahi. Igual ez eta joko, baina... Igual dena ipatu gozien, liburu elektronikoa ere, hori, PDF bat dela, PDF edita, igual hola, liburu bat idaztea, eta gero, irakurriek proposatzen dituzten geizketak, bidea, musika izan ziren, igual hori salua izan, horren interakzio elektroniko izan. Irakurre batek izatea, nik irakurre egin, zergatik goxatzen den, idaztenak, gero, etengabe jasotzen den, batek izaten ziren, eta izan du irakurtzen, halako musika izaten duela da, hori hona da, igual beste batek, oso hona da, eta jarri, eta lortu, interneten jartzen maizu kapitulo, musika hori, eta gero, askoz biziago bihurtza historio bea, baina gaztetzat eta bien, zango, ez da, inmerzioa, esan dut, murgildu, murgiltzea, hartuko lirateke eta ideia horiek dira, gero hori egitea, gero izan duguna. Ideia botatzea arresa eta gero gauzatzea ez, baina nik uste hortik zer behar duela,